Nire izena Juanma Balerdi da eta Euskal Fondoako zuzendaria naiz. Euskal Fondoa Euskal Herriko 112 tokiko erakunde biltzen dituen elkarte bada eta elkarte honen helburua hain zuzen nazioarteko lankidetzan tresna eskaintzea da Euskal Herriko udalerriei. Niretzat elkartasuna herrien artean justizia eta giza garapena eraikitzeko zubia da. EDLS ekimen hau hain zuzen tokiko esperientziak trukatzeko eta konpartitzeko gune badira, ez? Nazioarteko elkartasunaren izenean egiten ditugun hainbat ekimen elkartrukatzeko giza garapenaren alde bultzatzen ditugun zenbait ekintza eta jarduera azaltzera emateko eta esango duke baita ere sustatzeko nazioarteko lankidetza. Gehien bat horretarako Europa mailan beste herriekin batera, beste udalerriekin batera amankomunean ditugun ekimen horiek azaltzera emateko aukera bada. Kontuan harturik gure izaera tokiko erakundeek osatzen dutela, hain zuzen beraiek dira gure bitartekoak gizartearen gana, euskal gizartearen gana iristeko eta hainbat baloretan oinarriak sustatzen joateko, ez? Bai gaztedian, bai herritar oro herritarren artean bultzatzen joateko nazioarteko lankidetzan hain goratzarre egiten diogun giza balore horiek, ez? Eta baita ere munduko herritar guztiak duten ahalmena, gaitasuna eta eskubidea giza garapen duin baterako.